Ni Belen aurreko etxea naiz. 2008. Urtean nire alaba bat eta bere bikotea atxilotu zituzten. Eta harrezkero nago etxerateko taldean, ba horrek esan nahi duen guztiarekin. Eta eskerrak, eskerrak, talde hori hor dagoela. Nik Iker Ulibarri naiz eta beti bizi izan naiz mugan, Araba eta Bizkaia artean. Beti izan gara laborariak eta beti lotuta lurraldearekin eta gure bizimodua beti izan da artzantza eta lurra, ez? Eta ere jarri genitue noain dela 20 urte inguru, mahasti bat eta horretan gaude, txakolin ekologikoa ekoizten. Urrun daudenengatik. Topa.